FLL edo First Lego League mundu mailako txapelketa bada, eta SLM arloak uztartzen ditu. Teknologia aparte bai zientzia, teknologia, matematika eta ingenieritza zati hori. Nire gehien guztetan jatena gure taldeana da, aparte oso langileak, arduratsuak eta garela, bai, klasetik kanpo garela, oso ondo eruten garela danon artean, eta horregatxik lortzen dugu lan itxian aparte bai oso ondo pasetia gure artean, eta horreik azkenean asko motibatzen duzku. Arizmendizik parte hartzen, normalian lau parte hartzen dugu, lau taldek, bi gaztelupe gundetik eta beste bi almen gundetik. Bueno, zeiatu gare ariketa misio gehien itxen, eta das misioak eta misio bakoitza dauko puntu ezberdinak. Tordan zeiatu gare ariketa puntu gehien lortzen. Ikerlanei esker badauko robotonek eta erabaki honek nitxia gauzak erresteko eta zehatza bitxeko. Asko motibetan die orokorrian, eta horien partetik asko jartzen da esan bida, atzaldetan, orduz kanpoko orduak itxen daue. Konturatu gare gaztien artean dauela arazo bat mugikorrekin eta honenkiko dependentziakin. Orduen saiatu gare hori erabiltzen, hori arazoa da nenean, saiatu gare erabiltzen hori gaztien gara heltzeko. Ideia izango zen aplikazio bat mobilekua bertan hainbat erronkekin, eta erronka horretan sustatuko zien bai kirola, kultura eta beste hainbat alor, eta izango zien beti teknologia erabiliz hauetara heltzeko. Hasieran bai kosto jakun igual pixkati ikastia edo, baina ensegidan hartu ginen trukua eta oin azkarritzen dugu. Espero, hori, ondo pasetia, bai, ez dut espero irabaztia, baina irabazten dugu.